Eixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabidearen azalera bideo podcast magazin honetara, badakizue eskualdeko gaurkotasuna lantzen dugu hemen, eta gaurko gonbidatuak, bueno, bidi izango dira, alde batetik Txutxeres Navarreta, Arrenkudiaga eta Zoioko alkatea, eta bestetik Urduñako mendi lasterketa, igandean izango dena, eta, bueno, berari buruz hitz egingo dugu Anartz González Pueyorekin. Horrez gain izango dugu Aimar Gutierrez, gaurko prentsaurreko bati buruz mintzatuko da, eta gainera, aurkeztuko digu aste honetako aldizkaria. Eta besterik gabe, ez gara gehiagin luzatuko, tartetxo txiki bat, eta zuzenean mintzatuko gara, Txutxi Adiz Navarretarek. Eta lehen iragarri dugun moduan, hemen daukagu Txutxi, kaixo zelan? Bai, egunon. Egunon, bueno, guardion ja. Erdi arrastion. Bai. Bueno, Txutxi, ohikoan bezala gomiatu zaitugu eguneroko lantzeko, eta zuen kasuan agian ez da bereziki kitxikagarria gaia, baina badaukagu ez, duela gutxi urriaren 15ean ditu zenutela oposizio bat, ez? Azterketa bat. Azken urtean izan duzuen egiturazko izugarrizko arazoa konpontzeko udaren, ezta? Bai, historia luzea da. Azken urtean ez, urte bi dira ja. Bueno, bi Oraintxe urte, ja. beteko dira urte bi gaudela gu idazkari kontu hartzaile barik. Mhm. Udalean, ezta? Eta horre suposatzen duena gaz, herri txiki baten azken baten idazkari kontu hartzailea da horko joko administratibo guztia egiten duena. Bera da, jarduera administratiboaren burua eta guk ez daukagu ganera hor beste mando intermediorik. Eta hori gabe, imagina daiteke ez, dago etengabeko krisian eta paralisian udala. Nondik etorri zen hau, bere momentuan zegoen idazkari kontuartzailea interinoa, beste toki batera joan zen, eta hortik aurrera, hor gelditu ginen, Eusko Jaurlaritza zeukan zerrenda batetik etorri zen persona bat, momentu horretan geunden guk geneukan Arakaldorekin agrupazio hori desegin zen, da gero ja, Arrankudia Zoioko udalak, idazkari kontuartzaile plazaia, eunekoa jartzen zen martxan, ezta? Karo, plaza hori desagertu orduan, berria sortu orduan, aurreko idazkari hori tartearen ozen hilepare bat egon zen idazkaria ere joan egin behar zen. Plaza berrirako etorri zen persona bat, baina hilabete garrenean beste lan bat urte zitzaion da joan zen, eta kontua da, hortik aurrera Eusko Jaurlaritza zeukan lan boltza hori bertan bera gelditu zen Madriletik etorritako helegite baten ondorioz. Eta utzune horregaz ez dugu aurkitu beste inon lan boltzarik eta hor gaude etengabe, bi urte idazkari kontuatzaile iraunkorrik gabe. Puntualki, olako eginkizun akumulazio bitartez, edo egoera berezia, dalata, olako izendapen berezi batzuen bitartez, lortu dugu behintzat osoko bilkura batzuk eta nola edoala kanpoko idazkari kontuatzaile batekin aurrera ateratzea, ez da, baina puntualki. Bai, denbora luze segun zarete udal batzekin gabe. Baina, jaso izan ditugu izendapen puntual horiek, holako ato administratibo puntualak kubritzeko, ezta? Momentu honetan ere daukagu holako tarea akumulazio baten bitartez persona bat, idazkari interino bat esateko, bete zen hori, baina bakarrik ematen digun zerbitzua da holako ato administratibo puntuala, plenoak, batez ere plenoak aurrera ateratzeko, ezta? Baina egunerko jarduera daukagu izugarrizko utzunea, eta horrek ekarri dau, proiektu asko bertan bera gelditzea, lizitazio asko ataratzeko aukerarik ez izatea, baita ere hainbat diru laguntza galtzea, eta nola edoala udala holako minimoetan jarduten egotea, ezta? Hori dela eta, azkenean behartuta egon gara, gauk oposaketa propio bat antolatzera, ezta? Oposaketa propio bat antolatu, baina, hor epaimaiak eta antolatu behar dira habilitazio estatala duten idazkariekin, eta hori gauza komplejoa da, prozesua luzatzen da prozesua,
Eta, bueno, azkenean egin ditugu. Joan den hilabete honetan, 15ean edo uste dut izan zela, egin gendun oposaketa hori, ez da. Oposaketara, bueno, jende asko presentatu zen, 61 eolako zerbait. Uste dugu gainditu frogak, ze hori dago epaimaian eskuetan prozesu guzti hori orain, ba, gainditu igual 10 bera, egin dutela, 7-8 personak edo Mhm. gainditu dutela, baina orain egin behar Orain da. erronka berria daukazu, ez? Bai, bai, eta hor kontua da orain egin behar dutela ja zerrenda definitibo bat urrenkera puntuazio urrenkerarekin, baina hor batzuk aurkeztu dira baita euskera frogara ibapera, orduan ibapek atzeratzen ari da horren emaitza, eta hor gaude zain, ezta? Eta beste kontu bat dago, beste kontu bat dago. Ez daukagula oso argi, horietako norbaitek hartuko du gure plaza. Zergatik? Ba, horre aurkeztu diren asko gehienak esango nukenik, dira ja lanean dagoen jendea, baina Eusko Jaurlaritzako lanboltza hori deseustatuta gelditu orduan, claro, horiek interinoa tira eta bere momentua, ba, edozein momentutan ba, habilitatu batek hartzen badu fijo moduan bere kanpoan gelditzen dira, eta orduan interesatuta daude lanboltza baten egoteko, ez da? Eta orduan, claro, automatikoki posaketa honen ostean lanboltza bat sortzen da, eta lanboltza horretan egoteko interesarekin uste dugu etorri direla gehienak. Horren ikusi beharko dugu, espero dut epe laburrera ikusiko dugu norbait prest dagoen etortzeko. Baina, bueno, orain arte bizi izan dugun egoera nahiko surrealista horri luzatu daiteke eta gerta daiteke inkluso gau prozesu guztia egin da inork ez hartzea gure plaza. Mhm. Hor gaude. Ja, gabonetarako dakigu ja Mhm. zela gelditzen den Erantzuna. kontua azkenean. Eta hala ere, bueno, behintzat ordenantza fiskalak onartu behar dituzu, ezta? Bai, bai, atzo egin genuen osoko bilkura. Eta, bueno, ordenantza fiskaletan, bueno, izaten dira aldaketak. Neska fiskalak hor daude, ba, 25koak, erredakzio osoarekin, baina gero horrenganean egiten diren moldaketak. Eta hor moldaketa klabea izaten da, bueno, KPI-aren arabera, aber nolako egoera orokorra egiten duzu, ezta? Mhm. Eta, bueno, hor guk ikusten genuen, hor ekainean, uztailean ikusten genuen, ba, bueno, ba, igual KPIa 2 punturen inguruan ibiliko zela, baina gero hortik aurrera ba, oso igonda, eta orduen eustaten datuen arabera adibidez, momentu honetan iraileko datuekin, horren akumulatua da, bueno, uste dut, bai, arlo Bai, Euskal autonomoan edo, Autonomia bai, Erkidegoan, bai, bai. hor dela 3,3koa da ja, eta Bizkaien 3,2koa. Eta, bueno, ba, hori ikusita, ba, guk geneukan prebizio bat, ba, 2 inguru igotzeko, baina hori ikusita bintzat behartuta ikusi gara 2,5 igotzera orokor moduan, Bai, Mhm. zergetan eta tasetan orokorrean 2,5 aplikatzea. Ze azken baten, udalaren gastuetan, udalari zerbitzu ezberdinek, enpresa ezberdinek, eta, bueno, Igoera hori eta aplikatu gero diote. erosketetan, gastuetan, hori aplikatzen da zuzenean, KPIa gutxienez zuzenean. Mhm. Beraz, hala ere, 2,5 igota ere, ba, galdu egingo dirua esateko, gure ba, maila horretan, ba, azpitik jokatuko dugu, baina, bueno, ikusten dugu, bueno, aurten sinatu diren konbenioak lan mailan da, hor dabiltza 3 puntu inguru, dauden konbenioetan, beste jente asko dago konbenio gabe eta hori. Baina gero ba, hori ere ikusten dugu laminatuta gelditzen dela, inflazioa bera laminatzen duelako, eta horti begiratu apur bat herritarren ba, hori erosmen almena, eta horregatik aplikatu beharrean zuzenean KPIa pentsatu dugu betik ibiltzea, eta 2,5 aplikatzea. Mhm. Badakigu hori ere asko dela, baina eske, klar, bestela udaleko kontuak ez dira itertzen udal zerbitzua mantentzeko. Mhm. Eta Eta gero, gero, udal bai, zerbitzuetan, aipatu nahi nizunez, zabor bilketan, bai egongo dela igoera handia. bai, Ez da bakarrik Arrankudiaga zoion gertatu, adibidez, atzo bertan, atzo ez, asteartean bertan, Aierako udalako onartu zuen 13ko igoera, Amurrioko udalako onartu behar izan du 13,73ko igoera. bai, Hor, badago, ez, Europar araudiak esartzen duela, udal zerbitzuak behintzat zabor bilketaren esparruan izan behar dela autoaskiak, hau da, ezin dutela bai, inolako zorrik hori da. sortu. Zein da, nola konponduko duzu hori? Hori da.
hori da Europatik datorren agindua eta gero hori bihurtu dira bertako lege moduan. Lege horrek esaten dau hor erabili behar dela sortzen denaren arabera ordaintzea, baina usuario bakoitzak sortzen duen arabera ordaintzea. Eta bide horretatik instituzio publikoek eta udalerriek kasu honetan ezin dute bere partetik diru ipini horretarako. Kostu guztiak atara behar dira eta kostu horiek bete behar dira, ordaindu behar dira tasen bitartez. Hor dago kontua, ezta? Zer gertatzen da? Ba, momentu honetan, hori pago por generación delako hori egiteko teknikoki imposible da. Imposible da hori usuario bakoitzari inputatzea, ez? Orduan, ba bueno, guk baditugu mankomunitate mailan dauzkagu zerbitzu hori emanda ba mankomunitateari, orduen mankomunitateak pasatzen digu udal bakoitzak sortzen dugun ba hondakinen kopuruaren arabera eta moten arabera daukagun kostua, ezta? Eta hori da gastu zentral nagusia. Ja, hortik aparte gero udalak ba, dedikatzen du bere personala eta baditu beste gauza batzuk ere, gastu guztiek ere sartu behar dira. Orduan, gure kasua zer gertatzen da? Ba, tasen bitartez, momentu honetan, 2025an jasotzen duguna da, kostuen 53 eta piku bakarrik. Erdia pasautxo. Beste erdia rekuperatu behar dugu. Beste erdia parekatzeko, ba, zer gaude behartuta, ba, 100 igotzea, praktikamente. 94 izango izateke. Hori izan beharko litzateke legea betetzeko. Eta guk planteatu duguna da parekatze hori 2 urtetan egitea, 2026an da 2027an. Orduan, ba, 194 ordez planteatu dugu 180 igotzea. Zergatik guk horren besteko igoera? Ba, bera. Iazko urtean, udalerri gehienek ja egin zuten igoera potente bat. Gure kasuan, idazkari kontuatzaile gabe dela eta kanpoko idazkari baten aholkua direla, maiganean utzi genuen bertan bera, zergatik, ba, legeak esaten zuelako pago por generación aplikatu behar zela, eta ez geuneko aloko gaitasunik hori aplikatzeko. Eta gero, bertan bera gelditu zen, luzatu zen, da hor gelditu da. Orduan, iaz ez genuen igoerarik egin. Iaz egin izan bagendu, ba ez dakit, 160koa edo dala, ba, aurten beste 160 bat edo igon, eta ja parekatuta geldituko zen. Edo inkluso gutxiago igon da. Baina daukagu iazko utzune hori, eta orduan guk daukagu momentu honetan, ba apur bat referentzia moduan, etxe bizitzen tasa, hondakinen bilketa eta kudeaketa dagokionez da 19 eta piku eurokoa gure kasuan. Eta beste udalerri, inguruko udalerri gehienak, eta mankomunitatean gauden udalerri beste guztia daude, ba 25etik gora, 30etik gora ere badaude, eta klaro, gu gaude 19an, orduan gu behartuta gaude, aurten saltu handi hori egitera. Ba hori da, baina hor ez daukago besterik legera Legea holakoa da, bai. Eta gero, beste ordenantza batzuk Bai, hor, onartu dituzue, bai, hor gero, Osinburun eta Ugaltan. bai, hor kontua da, ja, Osinburu zerbitzu berriak martxan ipini dira, ba, gimnasioa, eta, bueno, baita areto nagusian alokatzeko aukera, eta, bueno, orduan, tasa berri batzu sartu ditugu, presio publiko berri batzu sartu ditugu hor, eta gero, obariren bat ere, obari berriren bat sartu dugu, adibidez, ba, ibian aplikatzen dugu, ohiko etxe bizitzan, familia ugariei, eta, hola, osatxo batzuk. Baina, bueno, esaten dizut, klabea da bestea, ez? Ba hori, hondakinen tasa hori. Bueno, ba horrekatzen badugu, datorren urtean daurre, horrekatzen badugu, ja gero hor espero dugu nahiko permanente gelditzea. Hor nik herritarrei betikoa. Hor hondakinei dagozkien kostuak gora joango dira. Gero eta garestiagoa da hondakinen kudeaketa. Gero da garestiagoa. Eta hor kostuak bajatzeko bide bakarra da, bereizketa egitea, retikatzea, eske horra jo behar dugu. Bestela, sortzen den urtetik urtera gora doa jentea sortzen duen, denok sortzen ditugune hondakin kopurua, eta hori ruina bata udalentzat. Hori benetan serioan hartu beharko da, ba beste planteamendu batzuk daudenak, askoz
jasangarriagoak, ekologistagoak, eta horrek jentearen parte hartzea, eta jentearen eskuetan dago, nola berari dagokion, reperkutzen dion, tasak ere bera egitea. Mhm. Eta aipatutako beste ordenantza horien artean badago udaltalde ikasgunearena. Bai, bueno, Agian bai, aipatu beharko zenuke. bai, hitz egiten egunaz ordenantza fiskaletaz. Bai, Baina, hauek dira beste bai, erabilera bai, ordenantzak, ez? gero beste ordenantza bat onartu dugu, atzoko plenoan, eta hori da, bai osinburu ikasgunea, eta iraikinaren ondoan dagoen beste lokal bat, eta hori da ikasgunea. Mhm. Hori oraintxe zabalduko dugu, espero dugu gabon ostean ja, datorren urtearekin ja zabalik egotea, eta horretarako egin duguna da ja bi espazio horien erabil eta funtzionamenduko ordenantzak. Bueno, dira ohiko ordenantzak, ezta? Horre osinburuk zerbitzu mota asko eskaintzen ditu eta horregatik areto mota asko ditu, pilates eta holako aktibitateak egiteko ingurua, beste sormen espazioa, areto nagusia, gimnasioa bera eta tal, da bueno, lokal guzti hauetan ja eta udala ja bai bolalekua eta frontoia eta dana olako sarrera irteerak eta nahiko dugun modu autonomoan egitea, eta beti txartel baten bitartez, txartelak izango dira zu kargatzen ditugu segun, pilatesera basoaz, pilates orduetan zure txartela zabaltzen dizu, frontoira basoaz eskatzen duzu, zabaltzen dizu. Olako txartel dinamikoak izango dira, eta bueno, guzti horrek eskatzen dugu olako funtzionamentu eta erabilera arauak ere ja zehatzak izatea, eta guzti hori, eta bueno, orain gaude fase de prueba error, bueno, esperientzia berria egiten ari gara ekipamendu hauekin, eta bueno, lehen ordenantza batzuk saiatu gara alik eta zehatzenak egiten, da ikusiko dugu urtebeteko prueba error fase horren ostean, datorren artean, beharrezkoa bada, egokituko ditugu. Nik galdetu nahi dizut eta azaldu ezazun ze aldaketa egongo den ikasgune horretan. Ze lehen zen udaltalde 21 egoitza, egoitza eta orain zen. beste erabilera batera bideratuko Hori, duzu, ez? lokal hori udalarena da, udal lokal bata. Kontua da lehen alokatuta zegoen eta erabiltzen zuen udaltalde. Alokatzatuta edo lagatuta. Udaltalde zen premankomunidadea. Ja, mankomunidade bihurtu denean, ja mankomunidade beste egoitza bat dauka, eta hori libre gelditu zen. Nosbeinka erabiltzen da, eta orain ere, batzar batzuk egiteko erabil dezake mankomunidadeak ere. Hori, zein osinguru bai, ez? Da, kontua da, ja, libre gelditu danean, mankomunidadaren aldetik libre gelditu danean, hor planteatu zen, osinburugaz osagarri den beste jardura batzuk ipintzea hor. Izango da, jardura bat izango da, ikasgunea, bai ikasle mundua, gazte ikasleak, eta baita ere, beste jente batzuk, oposaketak edo dana edo gauza prestatzeko, eta inkluso, horti telelana egiteko, edo, bueno, holako espazio zabal bat izango da, baina espazio isila esateko. Isilik ikasteko, isili lan egiteko, eta hori. Batzar gela bat ere badauka, batzar gela hori erabil daiteke baita ere, bueno, ikasketak lantaldean egiteko eta abar, edo baita batzartxoak egiteko, eta inkluso herriko eragile ezberdinek, jente askokoak ez diren batzarra bertan egiteko, eta hori. Orduen, hor daude, bi espazio osagarri da, osinburu bizigunea eta ikasgunea. Eta, bueno, gaia aldatuta, Uribarriko bidean obrak hasiko dituzuela, ezta ere? Bai, Uribarriko bidean dago proiektu oso potente esango nuke zen, 1.000.000 gastatuko du. 950 Idazkariak usten badizu, ez? Ez, hori bideratuta dauka. Bai. Ja dago adjudikatuta, zitazioa adjudikatuta dago, eta, bueno, ja, eta erreplanteo egiteragoan laster, eta 957.000 euroko presupuestoa dauko, eta espero dugu diru laguntza bat, azpigitura diru laguntza diputazioetik, hori 60.000 ingurukoa izaten da. Txigora bera, hortik ibiliko da, ez? Eta, bueno, hor zer egingo dugun, hor, Arrankudiako Iberlandako futbol zelaia, parkea, eta dago hor baita ere, tren geltokia. Hortik gora, Uribarriraino, kamilo estua da, eta batez ere autopista ganeko zubia dago, oso estua dena, eta horrek ez dauka epe laburrera konponketarik. Orduan egin duguna da, holako esperientzia berri bat egin nahi dugu, ibilgailu trafikoa eta oinezkoa da bizikletak, eta bereziki oinezkoak eta ibilgailuen artean egin beharko da
konpartitu espazioak. Espazio konpartituak izango dira, eta orduan, batzuetan rebindikatzen da espaloi bat egin, eta hala, oinezkoak espaloitik estu, eta besteak ato da hostia bidetik, ez? Mhm. Eta hori ez da. Gaur egun planteamendu horiek ja oso aintzinekoak dira. Gaur egun olako lekuetan seguridadeagatik eta erosotasunagatik eta eskatzen da espazio konpartituak behar direla. Ez da peatonalizatzen, baina bai konpartitu egin behar da guzti hori. Horre zer dakar? Bueno, geltokitik gora hasiera baten espaloi bat egingo da, guzti hori gero ja behin juntatzeko espazio horiek, eta konpartitzeko, horrek asfaltatu berri egingo da, ze dana pintatuta joango da, pintera berezian margostuta joango da dena, argi nabaritzeko espazio berezi batzuetan Mhm. gaudela, espaloi luze berezia ez da, baina hor argistatu egingo da, argistatze oso potente basartuko dugu bia guztian, horrek zegero eta jente gehiago dabil oinez Uribarritik geltokira. Mhm. Eta Uribarritik umeak eskolara be bai. Eta orduen hor jente asko dabile oinez. Eta nahi dugu alde batetik momentu honetan badago argistatze arloan eskazia bat, hori nahi dugu oso argistatze potente bat egitea, espazio seguruak bilatze aldera, eta guztia bere garaian presentatu zen asamblea baten Uribarrin bertan, jenteak baiezko eman zion aurre proiektuari, aurre proiektu horren ganean eginda proiektu definitiboa, eta oraintxe, ja ata erreplanteo eta egiten gorazenean, asamblea berri bat egingo dugu, herrian azaltzeko mundu guztiari zehazki nola geldituko den. Eta, bueno, da esperientzia berri bat, hor ondo badoa asunto hori, igual beste toki batzuetan ere, holako gauzak egin ditzakegu. Mhm. Joan beharko dugu hautatzen, espazio urbanoetan da, gero eta gehiago, espazio konpartituak izango direla, eta Oinezkoei lehenetzi protagonismo behar hori. da, herritarren oinezkoen eta espazio amableak, espazio lasaiak, eta bide horretatik doa. Mhm. Eta obrak hasi diren tokia da atxetako lokala, ez? Bai, bai. Atxetako lokala, atxetan historikoki egon da lokal bat, udalarena da, eta bere garaian hor aurrezki kutxa bat zegoen beste lokal horren parean dagoen beste lokal batean. Mhm. Lokal biak berdinak dira. Eta eta orduan beste hori zegoen hor bertan bera, esateko, nola edo hala. Eta orain egingo duguna da, dena eraberritu. Eraberritu. Orduan, alde batak orain txoko moduan edo esaten dana, bere taberna barratxoa eta tal, da dauka, eta bueno, baita kontu gastronomikoetarako eta erabiltzen da ere, afariak egiteko, zer jenteak ere alokatu aldau, bere, Jaietan ere, ez? gero jaietan erabiltzen dabe bai, baina gero egunero ere batzuk kartetan egoteko, denbora pasan egoteko, eta hori lehenko lokal hori ez. Horre nola edo ala mantenduko dau bere filosofia hori, ez da? Egunero, horre ere tarjeta bidez seguramente egingo dugu, tarjeta jentea sartzeko, bertan egoteko, lasai, edo telebista ikusten, edo jolasean, edo kartetan, edo solasean, ez da? Mhm. Eta gero baita ere, nahi dauenak reservatzeko, etxeko ospakizu bat egiteko, edo afari bat egiteko, edo dela parte gastronomikoa hori edo, ez da. Baina gero, beste aldean, neurri bereko beste espazioan, nahi duguna da espazio diafanoago bat, eta hor bai ja aktibidadeetarako lokal bat izatea. Eta izatea, oso multifunzionala izatea. Adibidez, ipintzeko adibide bat, da, daude arrakuian, ez dakit lau edo bost pilates talde daude. Mhm. Soilon ere bi pilates talde daude martxan. Eta, zerbitzu hori adibidez, demanda nahiko zabala dago momentu honetan, igual, aukera dago orduan, atxetan bertan ere, bertako pilates talde bat sortzea, edo beste aktibidade mota bateko, segun jentea zer eskatzen duen, beste edozein aktibidadeko, Mhm. hori jarduera bat martxan egiten. Eta baina baita ere, aurkezpenak, hitzaldiak, edozein ikuskizun, edozein antzerki, tal, eta bueno, horretarako ere ja, dagoenean espazioa, hor, guzti hori nahi dugu martxan ipini. Orain obra martxan daude, hor 130, hor ia 200.000, 181.000 eta piku eurokoa da presupuestoa,
etxe zahar horietan aurrekontuak ezinbestez gora joango dira, zeia ikusi dugu, gauza batzuk irten direla berriak, aurre ikusi gabeak, 200.000 euron paseuko da obra. Hor diru laguntza bat daukagu, hor kultur ekipamentuetarako baita diputaziotik jasoko dugu, eta 134.000koa bada behintzat Mhm. obraren, bueno, erdia baino gehiago, bastante gehiago, espero dugu rekuperatzea diru laguntzaren bitartez. Ezta. Eta bueno, hor alde batetik egongo da, ja, lehenbailen obra amaitzea, zen nahi dugu eperik laburrenean, nahi dugu gabonetarako urtearekin amaitzea obra behintzak, gero gelditzen badira gauza txiki batzuk, ekipatu beharko da gero, eta tal, baina obra bera amaitzea, eta gero etorriko dena da, hor ere egin beharko da, horren erabilera eta funtzionamenturako, ordenantza zehatza egin beharko da, eta guztia. Mhm. Eta amaitzeko, soio tarrazaren neurrian, Bai, urteko hitzordu berezia daukazue hurrengo egunetan, ez bakarrik asteburuan. hori urterokoa. Urterokoa. Ja, jentea soiluz ere badaki kartela ikusi gabe. Bueno, betikoa, San Martin eguna maika asteartean izango da, datorren asteko asteartean, baina aurretik egingo dira. Asteburu potentea aurretik egingo da, ez? Bueno, betikoa, barikuen egingo da gaubea, bueno, txalaina taldea egongo da, eta musika, eta ambientetxo egongo da. Eta gero zapatuen eguerdia egiten da, behintzat umeentzat, puzgarria, tailerrak, eta egongo dira, eta gero, arratzaldea eta gaua, batez ere gazte jentearen gau pasa egiteko. Mhm. Soilo nahiko ohitura da, jendea prisa barik etortzen da soilora, eta benetan gau pasa bihurtzen da soilokoa beti. Euria egin zein ez egin, beti gau pasa bihurtzen da, eta gero egongo dira, Dolphines, Bengo taldea, dago talde estrella moduan, eta Mhm. gero beranduegik romeria. Eta bueno, gero domekan herri kirolak, Arguiako jasoka, Arrigorriaga, Mhm. Arguiako jasokakoak egongo dira, iaz ere egon ziren, eta gero San Martin egunean daukagu aurten gauza berezitxo bat. Bai, komenigarria da gainera gu porrotzaleak gara, etxe Bai, honetan, orduan komenigarria da azaltzea zer egingo duzue. zuek takolo porrotz eta perrotzen garaiko gudea, zari, Bueno, ni porrotzen salea eta laguna naz, baina ezagutzen dut payaso izan aurretik ere, orduan, bueno, lagun zahar bata zentzu horretan, ez? Eta, bueno, San Martin egunean, eguerdian trititriak eta gogo dira, eta animazioa, baina arratzaldean antolatu dugu, ez, pirritz eta porrotz eta mototzen saio, baizik eta porrotxegaz arratzalde pasa bat. Porrotxe etorriko da, baina saio libre bat egitera, bere kontura, egitea, soilo, Arrankudiaga eta inguruko herrietako umeakaz, arrasti pasa bat egitera. Gure aldetik baita ere da omenalditxu bat, berari egin gure dotzegun omenalditxu bat, ez da, bere garaietan igual, ez dakita, 13 urtetan etorri ziren, takoloren garaietan hasita etorri ziren soilora, eta horregatik beti izan dugu pendiente beraga, egun baten eskapada bat egin behar dut, eta egingo dugu apur bat beraien saio tipuetatik kanpo, holango zerbait arratzalde pasa bat, eta hori arratzaldeko bosderdietan izango da, han izango dugu porrotx, Mhm. eta lagunduta, holango trikitilari baten lagunduta, eta bueno, irri kantu eta dantza, irri kantu eta dantza porrotxegaz. Mhm. Eta bueno, espero dugu inguruko umeak etortzea eta ondo pasatzea, eta hori, mimatuko dugu. Hori, arratzalde hori, mimatuko dugu soilo. Eta gero betikoa, gero urrego zapatuen 15ean egingo da herri baskari, beti egiten da despedidako herri baskari. Eta bueno, horixe da soilokoa, odolostean ja martxan daude, ja han daukagun lokal sozialean, baina sartzen diren odolosteak eta ja herritarren artean egiten ari dira, etxe bakotxean ere egiten ari dira odolosteak, Mhm. eta behintzat ohitura hori ez da galtzen, bizi dago, eta bueno, soilora doanak aukera izango dago. Ganera negu sarrera honetan, txarri garai honetan, ja urteko lehenengo odolosteak dastatzeko soilo bertakoak izango dira. Oso ondo, txutxi, zera, gai anitzak landu ditugu, gonbidapena utzi duzu ere, soioko Bai, bai. jaietara joateko. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerra zueri, zer badakizue, nik hitz egiteko ez dut izan. Zurik, eta bueno, beti olako saioak ganean labur egiten jata.
Ba, esan dakoa, mil esker, eta, bueno, laster berriro dituko ditugu, zenbait arazo desblokeatu dituzuen, eta Al, proiektu berriekin etortzen zen. ederto, ederto. Mil esker. Eskerra zeuri. Eta, bueno, esan dugun moduan, jarraian, zera, Urduñako mendi lasterketari buruz mintzatuko gara, eta horretarako Urduñar bat daukagu gurekin, kalderak erantzuteko prest. Eta zorrak itatuko ditugu orain, Urduñako mendi lasterketarekin, gurekin Anar González Pueyo daukagu, zer moduz? Ondo. Ondo, bueno, igandean duzue mendi lasterketa, zein egoeran dago orain antolakuntza? Bueno, pues azkenengo astea beti gogorra da, azkenean prestaketa lanak gehien bat azken astean egiten dira, ba, produktua jaso, azken aldaketak dortxalen izen ematetan, gerrazko ematen dutela, eta bueno, pues orain larun baterako pentsa baita ere, eta zelako gozatxoak, bideak ere garbitu behar izan ditu, bueno, udan eta Sariak, dortsalak, bada lana. Bueno, basango nuke iaia edizioa amaitzen denetik, urrengo urtera ja begira gaude. Balorazioa egiten dugu eta ja urrengo urtera begira, pues baimenekin hasten gara. Gainera Urduñako ibilbidea, pues Araba, Bizkaia eta Osatik pasatzen da. Orduan hiru diputazioen baimenak behar ditugu. Eta hori, pues lan gehiegi. Hori, ba, esango nuke laguntza gutxi dagoela batxuta. Eta oztopo gehiegi. Gainera, eremu babestua da. Orduan horrek ekartzen du, pues, Zailtasun gehiago. Zailtasun gehiago eta gauza gehiago aurkeztea. Eta, bueno, epe muga amaitu baino nabarmen lehenago, agortu ziren dortzal guztiak. Zein da zuen mendi lasterketaren sekretua, edo zergatik da hain erakargarria jendearentzat? Bueno, bai, esango nuke hau izango dela 3. urtea, hilabete lehenago agortzi ditugula dortxal guztiak, eta hau izango da 8. edizioa, ja. Esango nuke ibilbidea aldetik, pues, ibilbidea paregabea dela, eta hortan, osea, aukeratu dugu nondik joan, baina ez dago zailtasun handirik, osea, esango nuke.
Osea, oso erraz daukagula egitea Mhm. ibilbidearen kontuarekin gauzak ondo, ez? Azkenean hor dago eta ibilbidea aukeratzean, pues, hori bilatu Bai, dugu, Gorobel hor beste daukazue, hori inguruko da. herriak. Eta gero, pues, nik uste pues, urtero gauzak hobetu nahi ditugula eta horretan esfortzua egiten dugula. Mhm. Azkenean gurekin ere exigenteak gara eta hori uste dut korrikalariek eskertzen dutela eta hori egiten du, pues, urtero igual, esango nuke pizkat lehenago agortzen dira dortxalak eta hori. Mhm. Nabaritzen dela urterik urte saiatzen zaretela hobetzen. Bai, bai, bai. Eta gero, gainera modalitate ezberdinak eskaintzen dituzue. Zein da ezberdintasuna horien artean? Bai, hiru modalitate eta guretzat bereziena da luzea, ez? 33 kilometro dituela eta Gorobel mendilerrora bi aldiz igotzen dela. Horretan esfortzurik handiena jartzen dugu, osea, esfortzu gehiena porrera doaz, bat hor dauz. Eta gero badituzue beste urtero hori bat dira eta nahi izan eskero beste 30 edo beste 60 egongo zirela. Eta gustuko du jende azkenean pika egiten delako, ez? Errazago egiten da eta kuadrin artean pues biltzen dira bi eta bi eta venga, pues, pike moduko hori lortu da egitea eta hori oso pozik ateratzen ditugun kontuekin modalitate horretan eta esan nahi dugu ere 50 bikote ateratzen ditugula eta segurazki horretan geldituko garela bikote kantitate hori ondo kontrolatzen dugulako. Azkenean bigarren bikotea igo behar du txozako gunera, etc. Eta hori, gauzak ondo egin nahi ditugu eta ez milaka pertsona bildu eta ez, osea, Eta deskontrolatu kontrolatu izatea. nahi dugu guztia. Eta aipatu duzu 8. edizioa da, ez da oso proba zaharra, baina bilakaera nabarmena izan du. Ez dakit nola bizi izan duzuen barrutik bilakaera hori. Bai, bueno, hasieran duela 8 urte, pues bildu ginen, ez, Urduñako 4 pertsona, urteka egiten genuen menditik, eta leku gehienetan mendirazten basoen, Laudion, txiki batean eta voluntario gehiago izatean mendiak eta ambulantziarekin joateko errazagoa zen eta orduan erabaki genuen horregatik ikusten genuela 33ko lasterketa bat hobeto antolatuko genuela eta kalitatea igoko zela. Eta hori nabaritu duzu parte hartzean. Eta esango nuke hori aldaketa horretatik aurrera, pues asko nabaritu egin dugula parte hartzean. Horren kontura ja horregatik sartu genuen erreleboen modalitatea bilbide honek horretarako aproposa zelako eta gero baita ere moldatu genuen pizka bat lasterketa herrikoia. Non ere 200 pertsona inguru egongo diren eta
hasteko oso ibilbide erraza da, edonorentzat, eta hori, herrikoia, hor lasterketa horretan sariak ekonomikoki ez daude, baina bai txapela eta ikusten dugulako, azkenean lasterketa herrikoia dela, jendea frogatzeko, eta benetan konpetitzeko edo lasterketa nagusia daukagula. Eta ze gomendio egingo zenion zuke, bueno, lasterkari bati? Lasterkari bati, pues, apuntatu horretik ondo pentsatu behar dela, gorputxak zertarako prestatu daukagu. Ze azkenean, pues hori, 33ko lasterketa bat ez da 14koa bezala. 14koa edonor hasten dena hilabete batean korrika egiten, pues posible du egitea. 33koa ja nire ustez, pues urte batzuk egon behar dira jendea ja menditik korrika eta jo que se, ohitu behar zara pizka bat, 3 ordutan edo 4 ordutan menditik korrika egitea, ondo jatea, ondo hidratatzea, eta bar. Zera, nolabaiteko prestakuntza fisikoa eta sasoia behar dela. Osea, handiagoa izan behar du. Eta ikusleentzat zein da zure gomendioa? Ez dakit, hemen, zera, abaniko zabal bat dago, ez? Egon zaitezke plazan, ez dakit zein ordutan, gomendatuko zenuke zuke egotea plazan, edo joan zaitezke mendira, ez dakit ze puntura. Bai. Bueno, hasieratik esateko, irtera, bi irtera ditugu, nagusia eta errelibok eta dira bederatzi puntutan, eta herrikoia. Gero ikusteko aproposenak oso erraza da ibilbidea esatea. Bideratzen ditugu, pues umeekin jateko, familiak, parking handia jarriko duguan sarreran, ez dakit, egoteko, eta gainera herritik 5 minutu dago. Orduan, ematen du, korrikalariak handik pasa ostean, herrira joateko eta helmuga ikusteko. Osea, aukera hori ematen du. Orduan, interesdunek jakin behar dute, Latxozako puntua agian dela egokiena, ez? Ederto, bueno, Anatz, mil esker, errepaso nahiko askarra eta mamitsua egin diguzu lasterketari dagokionez. Espero dugu azken 2 egun hauetan, 3 egun hauetan, bueno, arazorik ez agertzea, eta, bueno, beti bezala sekulako jendetza agertzea. Ez dakit ze eguraldi iragarpen daukazuen iganderako. Osa, aldakor dago, baina printzipioz ostiral eta larun batean euria egongo zen, orain badirudi ezain beste, eta igandean ostarteak eta hotzago izan uste dut, 6 gradu egongo direla, baina espero dugu eguraldi ona. Bueno, korrika egiten dionari 6 gradu egoteak ez dio. Bai, baina gu laguntzaile begira gaude. Azkenan orduak pasatzen dituztela hor mendian eta gehien bat beraiengatik. Bueno, salda prestatu beharko duzu. Bai. Ederto, Natz, mil esker eta laster arte. Zuei eta beste bat arte. Eta orain, etenalditxo txiki bat egingo du, joango gara orain barrura begira jartzera, eta bueno, egunkaria, eta gaur Urduñan bertan egondako prentsaurrekoari buruz hitz egingo dugu Aimar Guterzekin. Eta aipatu bezala, hemen daukagu gurekin Aimar Gutierrez, kaixo? Kaixo, eguerdion. Norbaitek ez badu ezagutzen, arraro izango litzateke, baina bueno, Aiaraldeko kazetaria da,
Eta, bueno, ostegun honetan bidali dugu Urduñara, hain zuzen, ze hor bazegoen prentsaurrekoa, eta, bueno, nolabaiteko arrain lodia genituen, ez, Bai, prentsaurretan. bai, bueno, Denis Itxaso, etxebizitza sailburua bertaratu da Urduñara gaur goizean, bai Iker Santos Ildesekin, eta, bueno, etxebizitza saileko beste arduradun batzuekin batera, baita Urduñako udaleko beste arduradun batzuekin batera, hirian bertan egiten ari diren, birgaitze obra importante batzuk bisitatzeko, bueno, ikuskatzeko, hain zuzen ere, Maria Dolores Madari eta Landata auzoetako birgaitze lanak bisitatu dituzte, eta, bueno, aurreratu dutenez, nahiko aurreratuta dauden lan batzuk dira hauek, eta, bueno, aurreratu dutenez, antza urte amaierarako bukatutzat eman nahi dituzte birgaitze lan guzti hauek, eta, bueno, hain zuzen, horiek ikuskatzera joan dira, eta, bueno, baita ere, bertan egindako lan guzti hori balioan jartzera. Mhm. Ez dakit titularren bat utzi Bai, duten. bueno, batez ere aldarrikatu dute, bertan egindako lana, bueno, Urduñakoak eta bertako bizilagunak ez direnentzat, bertan 150 etxe bizitzetan, 10 ataritan zehazki bi auzo hauetan, egin dutena da, bai, etxe bizitza horien energia eraginkortasuna begira, hainbat lan egin dituzte, errebestimendu termikoak eta jarri dituzte fatxa guztietan, eta etxebizitza guztietako irisgarritasuna hobetu dute, bai igogailua jarriz, 10 atari dira, 10 ataritako 7 ez zeukaten igogailua, eta gainerako batean ere kota jaitsi egin dute, orduan, bueno, holako inbertsio potente bat egin dute, nabarmendu dute, batez ere, etxebizitza sailburuak azaldu du nolabait, bai Euskadiko Autonomia Erkidegoan etxebizitza parkean, nahiko etxebizitza parke zaharkitua dela, baditugu, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa artean etzen ez dakite 90.000 etxe inguru edo, badira 1960ko hamarkada baino lehenago ere ekitakoak, hain justu Urduñako bi hauek ere, bueno, garai horretakoa dira, gutxi gora bera, bueno, orduan nahiko etxebizitza parke zaharkitua da, eta, bueno, horrelako bueno, inbertsioekin, bueno, ahalegin bat egin nahi izan dutela, nolabait etxebizitza horiek hobetzeko, eta bai, bueno, bertako bizilagunen bizi kalitatea aldela hobetzeko. Zifretara joz, hau buruz ari naiz, baina uste dute 8,6 milioi euroko inbertsio bat egin dutela guztira, Urduñako bi auzo hauetan, esan bezala, eta inbertsioaren parte handiena Europako funtsetatik etorri da, ia 4 milioi ez da iristen, baina, bueno, 3 milioi eta piko Europako Next Generation funtsetatik etorri da, Eusko Jaurlaritzak beste 2 milioi jarri ditu, eta, bueno, hor etxe bizitza jabeek ere, bueno, ekarpen nabaria egin dute, ia beste 2,1 milioi ero jarri dute atari hauetako bizilagunek, gutxi gora bera aipatu dutenez, 20.000 bat euro biztanleko, eta, bueno, hori ikuskatzen egon dira, bueno, erakusi dituzte nola obrak nola doazen, bueno, ze puntura arte egin dituzten aldaketak bertan, gero bai Iker Santos Ildes Urduñako alkateak, bueno, nola baiteko aldarrikatu du, Urduña, bueno, bertako udalak eta hiriaren asmoetako bat badela, hirian dauden, udalak bai ari dela azken urteetan, ahalegin bat egiten, hirian dauden orube desberdinak erosteko, bertan, bueno, etxe bizitza, bueno, etxe bizitza sailaren esku jarri, eta etxe bizitza sozialak edo eraikitzeko nahia azaldu du, eta, bueno, horren inguruan aritu dira, bueno, eskertu dio ere Denis Itxaso Iker Santos Ildesi, bueno, Urduñako udalak indako ahalegin hori, kontuan hartu behar dugu bai, Urduñako batez ere erdigunea oso, bueno, badela txikia, orube gutxi daudela, eta, bueno, orube horiek, etxe bizitzak eraikitzeko jartzeak, bueno, nolabait, eragin positiboa duela hori azaldu dute, bertako bizilagunengan, eta bertako, bizilagunak, hirian errotu daitezen. Bueno, hortik joan dira tiroak, horregon gara paseatzen, Landataz eta Urduñako erdigunetik, aizago hor jodu, baina, bueno, honik atera gara. Eta, bueno, beste kontu bat ekarri diguzuna da, aste Bai. honetako aldizkaria, Hala. ezta?
Bai, aste honetan bertan imprentara bidali dugu eta imprentatik iritsi zitzaigun atzo, Aiaraldea hemen 15-ekariaren zenbaki berria, 124. Zenbakia. Bueno, urte honetan honi bukaera emateko beste bi geratzen zaizkigu soilik. Eta bueno, honi gentozen azken 15-ekarietan bueno, hala beharrez be bai, eskualdeko egoera sozioekonomikoari arreta jartzen, eta bueno, honek beste tono bat hartu digu egunkari honek, 15-ekari honek. Hor, azalera ekarri dugun gaia bada, bueno, aprobetxatuta, hain justu aurten Amurrio Antzokiako 20 urte betetzen dituela, bueno, aprobetxatu dugu pixkat murgiltzeko, arakatzeko Antzokiaren historian, eta, bueno, ez dugu Antzokiaren Eta aurre historia ez. aurre historia zehazki, ez da Antzokiaren historia landu duguna, baina, bueno, ez dakitenentzat, eta, bueno, kuriositatea dutenentzat, Amurrio Antzokia dagoen Orube berdinean, zegoen zinema bat, Labire zinema, eta, bueno, zinema horren nolabait, gaur egun Antzokia denaren aurrekaria ere badena, ez? Bueno, eskaintza ere antzekoa zen, zinema, bueno, herri antzeko zinema bat, sala bakar batekin, astero aldatzen zen proiekzio batekin, ez? Eta nolabait, bueno, imaginatzut nahi eta ez dela izan, baina, bueno, Amurrioko Antzokiak ere hartu duela lekuk hori, eta, bueno, aritu gara pizkat zinema horren inguruko historia landu dugu 15-ekarian, anekdota desberdinak, bueno, nahiko, bueno, historia kuriosoa da, ez? Herriko kontuak, baina, bueno, nahiko, bueno, historia polita eta bitxia dauka zinema horrek, hori alde batetik. Gero ere gonbidatu dugu 15-ekarian parte hartzera gurekin, Iratze Beldarrain sortzaile Laudioarra, eta, bueno, berak azaldu dizkigu pizkat esku artean dituen proiektu artistikoen nondik norakoak, badauka hor proiektu bat, Naked Under the Skin deitzen dena, eta, bueno, baliatu nahi duena be bai, ez? Proiektu artistiko hau ez bakarrik, bueno, berak aldarrikatzen duen moduan, ez produktu artistiko bat saltzera begira baizik eta ez aldela artearekin ere mundua aldatzu eta mundua hobetzeko tresna ere badela aldarrikatu nahi du Iratze Beldarrainek, eta hain justu, bueno, bera azken aldian badabil murgilduta proiektu batzuetan, nolabait gaur egun ez hain kolpatua dagoen Palestina eta Gazako zerrendara laguntza apurra bideratu ahal izateko, eta, bueno, berarekin ere solastu dugu, eta gainerakoan aktualitate kontuak bildu ditugu 15-ekarian. Irakurleek gaur aurkituko dute bai asteburuko agenda, bueno, agenda eta asteburu honetan zer, ez? Bueno, handatzek aurreratu dugu zerbait, bueno, ze ekintza dauden eskualdean, badaudelako ere Lezamako eta Zoioko jaiak ate joka, orduan, bueno, norbaitek kontsultatu nahi badu azkar batean bertako gitaragoa badauka hemen aukera begiratzeko, eta, bueno, aktualitateko gainerako kontuak, herri zerrika gertatzen diren kontuak, Gorobel martxari ere eskaini dugu tartetxo bat, bueno, pizka denetarik. Oso, ondo. Mil esker, Aimar, Bai. honen berri emategatik. Bueno, hasi zarete ja banatzen, ezta? Bai, hasi gara banatzen, JFO gabiltza, hau, bueno, 15-ekaria eskuratu nahi duenak, imaginatzut ja gehienek jakingo duten non eskuratu daiteken, baina eskualdeko komertzio iaia guztietan, hau sartuko naiz esaten guztietan, eskuragarri dagoela, doan, kaletik aurkituko dituzuen totemetan, udaldetxetan, udal liburutegietan, Zoren geltokitan, zoren batzutan. geltokietan be bai, orduan, bueno, Laudiokoek nahi baduzue, bihar goizan egongo gara banatzen Laudioko tren geltokian, orduan, bueno, ez dago aitzakiari, egunkari ez irakurtzeko. Oso, ondo, mil esker, Aimar, honen berri emateagatik, guk bestalde, agurtzen behar dugu jadanik, gogoratu, aldizkari ez ezik, badaukagula ere, aiarlea.eus gunea, zer sozialak ere, nola ez, eta aiarlea.euseko agenda atalean ere izango duzuela, asteburuan gertatuko denaren berri. Besterik gabe, guk gero arte esango dizuegu, eta hurrengo ostegunean, berriro ordu batetan, hemen egongo gara, egunerokoa lantzen, eta aurreratu dezakegu hurrengo astean gure gonbidatuetako bat izango dela Amurrioko udala. Besterik gabe, laster arte.